Herritarrapen nik uste dut desmoralizatuta egon direla, baina orain etorri da esperantzaren garaia, ez? Denborak egin du bere lana eta herritar asko ados dira alkatearekin. Hori izan zen kaos moduko bat sortu zala, ez? Baina, uste dut ja urte bete pasau dela eta uste dut gauza aldatu indiela hoberuntz. Esan lehike gauzak hobetotxua da zela, ez dakit, pentsat ez herrixen movimento gehiago ikusten da lehen baino, bai. Oinarrizkoak ez diren salgaien dendariak berriz burumakur jarraitzen dute. Pues aquí en concreto, aquí ha bajado muchísimo las ventas, muchísimo. Las cosas pues no están bien, están tristes, intentando aguantar y no nos queda otra. Kooperatiban dirua jarri zutenak bestalde, oraindik haserre. Ahí andamos con lo de Urdaindu y eso, pero estos del MCC no quieren saber nada. Es una vergüenza. Alkateak bere aldetik, berreskuratuko diren lanpostu kopuruan jarri du azpimarra. Gauzatzen joeten dan, esan dutena, printzipioz emoten dau baietz, 500 lanpostu gehiago izango direla 2015ean, eta 2017 ailegatzen garen 750 marrekin.